Bizitzak buelta asko ematia dazka. Adibidez, buelta handi bat, 160 gradukoa, baino, berdin gelditzezea, igual. Bueltak ere bai, 180 gradukoak izan daitezke. Buelta erdi bat. Edo agian, gure gaurko gonbidatuari, buelta tardiko, buelta eman dio. Baina oso pozik dago, bere, bizitzan buelta honekin. Eta ena izaziko buelta gehiago ematen, zeba bestela, mareatuta bukatuko. Guazen, saioa hastea. Bueno, lagunak, eguerdion, eta Jon Mikel, ongi etorri, zer moduz? Eguerdion, zemuz? Oso ondo, hemen txe, irrikitan bueno, oengo ogibidea ikasteko, ezta? Hoxe, talbak bai. Zure bizitzak, hueltardi eman du, o huelta tardi, ezta? Leno bihotz inguruen historiakin etorri zinan guri honea kontatzea. Hori da. Hizkuntzan zeunden hor, ezta lanian, eta guain nolatan, talogile. Bueno, hola, bizitza ekarri zidan ogibide hau enun aukeratu, eta ni nola baiteko kanal bat bihurtu nahi du esterik, ez? Horrela izan da. Eta goxatzen aiaiz, eta... Izugarri. Horrei heldu. Bueno, gaur errezetaik ekarriek, bai, oida. talokin goitugu. Oida. Zer talo desberdin goitugu gure bai? Bueno, ditugu bi talo berezi guke jartzen ditugu kalean. Bata da barazki taloa, gainera horrek kuia, tipula eta bizigarri berezi batekin, eta gero hamburguesa normala, behan talo barruan. Azkenan taloa da bokaioa bezala. Hoi tarteko behar bat. Eustar gauza sartzen du. Adi lagunak, ehundoko taloak ingoitugu, Oida. eta Jon Mikelen bizimodu berria esauture bai. Bueno, lagunak, eta Jon Mikel Zubeldia, kontatu iguk, pausuz nondik noebiliko gehan talo egiteko garaian. Bueno, lehenbizi taloak inbaitugu noski, horre harto irina, gatza eta ura, besteik gabe. Vale. Gero guke egiten dugun barazki talo egiteko, erabiltzen dugu kuia eta tipula gorria jartzen dugu labean, piperbeltzarekin eta olioarekin eta gatza, karamelizatu arte, eta gero, bueno, gero ingo dugu hemen tipula enkurtitua, pindua hamburguesarentzat, talo hamburguesarentzat. Vale, eta hortako espina, azukre, ura... Gatza eta... Gatza, berotu itendek, ero nola itendek hori? Ez, bote batean sartu, eta jazta. Bikain. Gero letxuga pixka garbituko dugu hamburguesantzako, gazta, xerratu pixka bat tomatea, hamburguesa, eta bueno, gure hemen etxeko saltsa bereziak. Zer saltsa garrituko? Bueno, hemen ditzen diogu hau hausartentzat inpernuko saltsa ditzen diogu. Hau etxeko saltsa eta hau bizigarri berezia. Bizigarri berezia. Baina pixkat, misterio pixkatekin. Misterio pixkatekin, bale. Eta ez ditu garatuko, adibidez inpernuko honek, ze piperminakiko, espeletako piperra sekako, siratxa pixka sekako. Estilo, igual siratxa. Siratxa estilo, bai, hola, pikantia, baina gozu aldi berian, ez da? Oida. Vale, eta hau esan degekela etxeko saltza? Bai, hoi jende guztientzako, azkenen da... Maionesa berezi bat edo? Hori da, maionesa alineatu bat, bai. Vale, eta ez ditu sekretu behituko, ze? Hombre, noski sekretu haitu. Ona. Vale, a ber, asmatzizkiaten ze saioa bukatzeako, eta hau? A ber. Hau? Hoi nolan berdurakin erabiltzen dugu da bizigarri berezia. Estia baseka, kone pixkat, Baka pixkat, joel, ez esan gehiago, Ziapiare bai. Bai, pixkat bai. Jo, haze zurra. Vale, jungo gaitu garrapatzen. A ber, bukaerako kontatzik endana. Bueno, hasiko gaituk, zerrekin hasiko gaituk? Ni pentsatzea eta hu jarri berko jaula enkurti du egiten, ez da? O, igual lehenengo eta gitzen gotzen, igual interesan hori labean sartzea ja, eta ja piperbeltza olia hota, eta ja sartuko dugu. I jungo estipula garritzen tanik alabasa? Venga, hecho. Kuia, adidez. Venga, ire kontu, geho segmen jarriko jau, ez da? Eta minikan labea, ez da? Oida. Venga, oso ondo. Bamentxe jarriko jau, eta honekin ekingo jau. Bueno, nola eman dik bizitzak bira hau eta hasieiz talogile? Bueno, egia esan, lehen zaituen bezala ez denik asko aukeratu. Bueno, hau historia luzia da, Konta, gu hemen labanei eman bertza jo, gainei gehiago. Nere osabak edo, jasinto, osabak, baserrian oi askoa dazka, dakal gumagorri espotazio bat. Eta Ukraniko krisiarekin, hartoa oso asko garestitu zen. Orduan pentsua, etzan rentablaia negozio, eta aitak esan zian eizu. Bazik ez dugu landatzen hartoa, eta ingo dugu guk pentsua.
Orduan lur saiak eta dana zen euskaten. Hoi da, orduan krisiak aurrera jarraituzun, eta derrepente, prezioa ja estabilizatu zen, eta derrepente aurkitu ginen, kiston hartu pilakin baserrian, ez? Hartua txekua eta hartua merketuta. Hoi da. Orduan, zinen, eta zinen, errotak, esan genuen, zingo hartuakin, errota jungo ezagutza. Hasi ginen ehotzen hartoa. Zer errotatan, nundik bilitzen ginen, nundik noa? Netzako errota maitatuena, eta gaina aprotxatzen dute edortari kaixo bat egiteko, zubietako errota. Naparroan, eta asko gustatzen zaigu, eta oso gustora juten gara, oso ondo tratatzen gaituzte, eta zenbatekin galditzea, galde jakiteko. Hor errotakoak beti esan du, ez da? Errota sekanak baiaran beti patrikaneko beteta ukitzezula, ez da? Udala gestinatzen ditu. Vale. Ez que sasoi baten bai izateguan, errota jute itzan, ire gariakin, ire hartuakin, ire generoakin alegila. Eta behaiek gelditzezian beti 10%. Prezio oso naiten digu, atentzi izugarri ematen digu, eta oso kontentu gaude. Edortakin eta zuitako udal eta errotarekin. Ze ona. Horrela, junginan hasi ginen ehotzen irina, eta aldi berean, Joseba, zesan badizu, maite mindu nintzen izugarri emakun batetaz, ez? Eta bapaten... Nola... Errotan lan egitezuna? Ez, errotan lan egitezuna ez bitartean... Beare bai irina, o beaire... Ez, enitzan kotatzen zergatik hasi nintzen taloak egiten, ez? Orduan, justo horrekin batera, hartoa ehotzen, maite mindu nintzen, eta bikokatek ez un gluten ikartzen, ez? Orduan, hasi nintzen etxean, taloak egiten, taloak egin, taloak... Eta azkenean, bau zabaldu, dugu, zergatik jaten dugu bakarrik taloa Santo Tomasetan edo feri txikitan, zergatik ez dugu sartzen egunerokotasun batean, ez? Tradizioa pixkat ohitura bihurtu, ez? Eta pixkat gure ditan sartu, Mexikone takoak eta pupusak eta arepak gauden bezala, ikiarriak hori. Ni Mexikone ondakoa nauk, eta Mexikone adibidez ikiarriak hemen pixkat ogiak ingertatzean bezala, ez da? Jatetxe batea juteiz, horri alde batea juteiz, horri batea obesteagoa, eta beti ogila antzekuak, baina inoiz eztek berdina. Hoi da, egila. Eta han ebai, taluaziok, etxe bakoitzian, gainean, oituraziok hemen jatetxetan ez daiten normalian ogila. Igual baiarako kindegi batek iteu, eta gero jatetxe eta banatzeu. Baina han, jatetxe bakoitzak bere opila egiteu, ez da? Hori da, bakoitza beria, hori da. Bai, eta bakoitzak bere texturakin, bere koloriakin, bere tostaguakin, bakoitzak bere ikutua, zekak, ez da? Hoi da. Nire nintzen egiten, hori egiteko, tipula ospindu egiteko, eta baita ere, labian sartzeko, eta jarri nintzen bietan. Zurituko janik irire bai, bale? Labian sartzekoa nola moztu behar dezu? Niko, hola, zati honditan, lautan, eta listo. Bueno, ordu nor juntatu zian bi gauza, bat, hartu atopezen eukala eta maitasuna. Baita, hola, eta bestea, catering munduan ere ibiltzen izan, famili kontuagatik, catering enpresan, eta orduan, materiala nuen. Orduan, orain jada urte bete, hasi nintzela, Santo Tomasetan izan zen lehenengo proba hori, zen, poingo de proba Santo Tomasetan. Ea zen buze ateratzen den. Eta hasi, eta gustatu. Eta apanean... Zintzen un postu bat jarri, ja? Santo Tomasetan postu bat jarri nun, eta nuka materialarekin catering enpresatik, eta orduan, holaxe hasi nintzen. Horretik ez ditutela asko aukeratu, ez? Bizitak eraman digorrea, Bizitak eraman, ni bakarrik kanala izan, ez? Oso genuinoa da proiektu, oso benetazkoa, ez? Eta nundi nola ibiliaiz? Hemen Santo Tomasetan hasi zinean, eta guain zibiltzezea, plazaz plaza, o festaz festa, o nundi nola ibiltzezea? Bueno, ibilaiz, toki askotan, hemengo feria guztietan, adibidez, eta Zumarragoko ferian egon geraia da, hor pasatako asteetan, Donostian ibiltzen gera, Donostiko udalarekin oso harremanoa daukagu, eta gaina Donostiko udala oso aintzindaria da taloak promozionatzeako garaian, eta Gabonetan, astebururo hor izan dugu talo postua, ez, Gabonetan. Eta urtarria martxora arte hor izango dugu postua. Ze ona. Hortik, eta baita ere, Vuelta Espainia Ziklistarekin akordio bat egin genuen, eta Portugaletik Madrid arte, taloak egon ginen egiten, iri-ziri, herri-zerri. Eta hori nola izan nuen, Vuelta Espainia, orduan, bi aste horietan ibilitzan... 3 aste, hiru aste. Txirrendularin aurretikan o atzetikan? Aurretikan. Bi talde goten dira katenien, batze irteeran, eta bestea bukaeran. Eta horri biltzen ginen, taloak egiten egunero, Portugaletik hasi, eta Madriden bukatu arte. Taloaren kultura zabaltzen zen. Euskaldunentzat izugarri garantzizkoa da. Eta garantzizkoa izan da taloaren eta harto irinaren bilakaera, ez, Euskal Herrian. Eta horra dibidez, hortik alde batetik beste ibiltzeko, zer dakak, oietako auto bat prestatuta ire txapakin atzian, edo zeiten dek, nola montatzen dek ire zetaan? Guk egiten deguna, karpa batekin juten gara. Karpatxo batzu, gure plantxa dauzkagu, gure maitxoak, montatzen dugu gure postu,
posto eta hor jartzen gara ja martxan. Bikain. Bueno, hau labian sartuko jau. Ole, listo. Eta hoire martxan jarri behar dago, ezta? Zemango ja, boltxo bat, adibidez hemen jarriko ditu? Adibidez, oso ondo. Venga, hauek organikoa botako eskiat. Vale. Ondo, orduan bizimodu berriekin gozatzen nahi aiz. Bai, asko, ia zen, bueno, beti kanpoan, ez aire zabalean gustorago. Claro. Zabalean ez, ba... Lehenozei ikasgeletan da bestiak, eta guain pixkat aldatu zaigori. Basoan, ez? Bueno, basoan, bai. Hori da, basoan oso gustora, eta orain bakalean, erdi feriante, ez, feriante oso... Erdi gabe. Feriante eta erdi. Feriante eta erdi. Hori da. Vale. Hemen, azukria, ospina, gatza eta ura, ezta? Hori da, ur pixkat bota. Zenba denboa ustek hori hor? Egun batetik bestea, o... Bai, izan daiteke. O azte guztiak, biragutik hori otzgailuan, ezta? Hori da, iratu da arazoik gabe. Pixkat hemen gatza dakagutaz. Hau da azukria, hori azukriak, bai. Gatza pixka behar dugu, eta listo. Gatza hor dakak, zorro, kalabaza hortan. Bila, hortan, bai. Politia, Vale, haure labian sartuko deu. Zenba denbora erretzen dezu hau labian? Olio pixka botako jo, testu bota? Bai, olio pixka bota, bai. Venga, olio pixka bota. Hor, garra jarritak. Pixkat, kuian, gozotasun atea arte, pixkat. Vale, pixkat esan dekena leno, karamelizatu, ez da? Hoi da. Vale, olio pixkate bai botako ziot, oso ondo. Iba, ona, azkenian bizitzak askotan leku batea eramateik, eta inberdana da onakin goxatu, ez da? Hoi da, hola ixten dugu, bai. Bueno, eta zenbat talon bota dituzu. Gaurkoan hemen bi ingoitugu, ire ura botatze joke bai? Bai, bota dio ja, Vale, nahikoa, oso ondo. Eta adibidez, hemen bi talon bota ingo eskiau gaur, zenbat dituzu zure txiringitu, esan zure karpa hori montatzen zunean. Bai, bueno, jopena da, zazken ikusten, talo goxoenak direla, horrein probatu ditugunak, talo, adibidez, hamburgos taloa, bazka oso goxoa, beti dako gure tradizionalak. Txistora, txoixua, gazana, beikonana, txokolatea, horiek ere baditu gure kartabarro, eta horiekin indetezken kombinazio ezberdinak, ez? Hore dugu pixka zabaldu, ez? Bai, horzea, denetat. Txerri masai bat horrondo gixatu eta hor barruan sartu eta... Kristona. Hor Mexikon hori ikiarri, eta nola jartzen jentxala da, gero itelle alinito bat hor beti silantro jakin da, limo jakin da bota, ze gauza ona, Bai, izugarri. Orduan, aprotxatu behar dugu, dakau kriston produktua, hemen. Baina orduan, guantxe esan deken adazkak tradizionalak, bi hauek, zer gehiago topatuko jau ire... Hortxe, eta gero ja, sagardoriko nena, zapein sagardua. Vale. Eta hori, edariak freskagarri. Bai, hori da. Bueno, launak, hemen txe, lehen dabiziko urratzak eman ditugu. Barazkik labian dazkau karamelizatzen, gure tipula moria ere bai hortxe enkurtitu gaiten, eta bitartin ingo duena da, lehen dabiziko reportaia ikustea. Venga, gozen, Baseazki jungo da, endika alaborten gana, eta beak emango xigoa holkuak, urtarrileko aldapa honei aurreiteko. Guazen ikastea. Haupa, Joseba, Endika Labornaz, ekonomista, eta urtarrileko aldapari aurre egiteko gako batzuk emango dizkizuet. Hasteko, aholku oso garrantzitsu bat da eskudirua eramatea, txartela etxean ustea. Horrela, 50 € badakago boltzikoan, hori da gastatuko duguna, ez gehiago. Jakiak erosteak orduan ez da arazorik, baina batzutan badago sortik merkealdiak eta bar, kontu zibiltzeko, gure daramagun dirua mugatuta bada, gutxia gastatuko dugu. Eta baita ere, sentatuko dugu gastua, beharrezko diren, kontsumoan. Beste aholku bat da, orain egun hauetan, gabonetako hainbat produktuetan, merkealdiak emoten direla, benetan hori behar badugu erostea, aprobetxatu egun horiek kontsumo hori egiteko. Eta baita ere produktu asko iraungi egitze data oso luzea danez, horretan etorkizunera aurrezten izango gara. Hala ere, kontu handi izan behar dugu eskaintzetan. Askotan ez direlako hain presio merkeak, eta hor ondo dago batzutan begiratza eta harremana izatea kontsumitzaileen elkarteekin, askotan emoten digutelako informazioa, merkealdiak ez diren merkealdien inguruan eta bar. Beste holku garrantzitsu bat da erosketaren zerrenda egitea, aurrekontu bat egitea eta horrekin jotea erosteketak egitera. Horrela ez dugu hainbat gauza superfluetan gastatuko diru hori, eta bada beste aurrezki puntu bat. Beste aholku garrantzitsua da kontsumo impultsiboa alde batera ustea.
interneten askotan epe oso laburreko eskaintzak argaintzen zaizkigu, eta hor dago sortzen dute urgentzia bat erosteko, ez badut erosten, ez badut erosketa hori egiten, galduko dut, nire gomendio da hor esatea, utziko dugu 3-4 orduz erosketa hori, eta gero pentsatuko dugu ia benetan beharrezkoa dan ala ez. Beste alko interesgarria da, kreditu txartela eskura ez izatea, edo gordeta, ez izatea ordenagailuan edo mugikorrean sartuta. Horrek eskatuko baitu erosterakoan, izatea 30 segunduteko tartetxoa pentsateko erosketa hori beharrezkoa den ala ez. Egun hauetan ere, gomendio oso interesgarria da, bigarren eskuko gauzak erostea, behar baditugu noski, eta saltzea ez baditugu behar. Eta honen arira, hor badago planteamendu dela, agian gure kontsumo maila, murriztu behar dugula, kontsumismoa eramaten gaituela gure diru guztia sautzera katxarroetan edo erabilgarriak ez diren gauzetan. Gomendio nahiko interesgarria da baita ere familia enplikatzea. Dagoen aurrekontuan normalen familia dela. Izan daiteke monoparentala edo beste itxurako familia bat, baina dagoen dirua dagoena da. Orduan, baita ere beste familiako pertsona izan behar dugu, hau da, honetan gaztautu hor dugu, honetan ez, hau superfluo da, beste momentu baten erosiko dugu, eta baita ere haiek sartzea familia ekonomi horren kudeaketan. Laburbilduz, garrantzitsuena lehenestea da, erosketak zer erosiko dugun zehaztea, zerrenda bat egitea, planifikazioa eta horren inguruan gero erosketak egitea ala ez. Espero dut gomendio hauek baliagarriak izatea, eta honekin, hurrengo arte. Aupa endika eta gora ire aholkua, guain, kaso inbiarra, Bai, kaso beti. Teoria askotan basekiu, baina gero despistatu ite gaitu, eta alperkean jute zaigu diru alde guztitatikan. Mi esker eta urrenare ire aholkuan zaiongo gaitu. Bueno, gurian jarraitu behar deu. Hementxe, barazkik martxan daude, labian, ezin hobe. Horia egiten hasiko gaitu. Venga, bale, guazen. Bale. Eta letxugare garbitzen? Bale. Ni letxugakin da, higo horia ingoek. Espertu izela eta ikasi nahi dauta. Bale. Venga, letxuga jartzeko, garbitzeko, bakizu beti urretatik ondo pasa behar dela. Ez de txikilla ingo, zeatikan, illa osto guztik, ostoak illa osua jarriko dituzu horreta, murrez gainean. Bai, ia osua, bai. Vale, venga, hau nire kontu. Ni beharko nuke boltxo bat eta ura berotzen jarri, ura behar dugu berotzen jarri, eta gatza pixkat. Vale, ura berotzen jarri, zeitek, begira. Ojo, esateana, begira, osea... Alberez baudek... Bai, normalean bai, egia esan bai. Osa, hori estek nahi kontao? Hori estek nahi kontao. Saltxana ez da hori desberdina da. Nisto gehiago hartzen da eskuarekin. Seguna dagoenera kanpo aldean desberdina da. Vale, hemen jarriko jaunek berotzen. Hori da. Zeon behar du, irekiten? Asko berotu behar du? Zein da puntxua? Ni ustete, bero egotakin... Epela. Bai, pixkat berotzakin nahiko. Ez da zagatik egon behar irakiten. Bai, irina ondo zurgatzeko dura, ez da? Hori da, baki zurtukuta. Bai, egia esan, hotzian jartzezea eta gero kosta itezaio, gorra dao, geho lehortu itea, ez da? Bai, hori da. Eta, adibidez, gatzare bai, botatze jo gola pixa begira. Bai, berez talo bako itzaz izango zen, 0,7 gramo bat gatza edo. Vale. Bueno, hemen daka gatza, begira bota jok. Vale. Haure bota hor berdekena. Vale. Zer talango ditugu? Hau zertziak, bitalon tartian ziak hamburguesa, edo bat ziako laki... Bat, eta normalene hamburguesa erdi honekin, hone ditu 20 gramo egun dutxera, erdiarekin nahikoa. Jartzen dugu pixkate... Erdikaba jartzen dugu, gaina ondo apoiatzeko, ez da? Erdi bat, letxuga, lehenengo gazta, letxuga, tomate, hamburguesa, eta tipula oztindua, eta gero ja gure hiru saltxan. Bale, pikelzo, Bale, intzak, bitxinez bi, no? Bitalo. Bai, bat barazkin egiteko eta bestia egiteko hamburguesana. Oida. Iru, venga, bat erratzen basaigu. Inguruan dago nentzako, ez? Oide, du digabe. Normalean ikusi dira, normalean izaten talagoitzak pixatzen dute 1 gramo inguru, 80 gramo inguru. Vale. 85. Orduan... Ura, akin kontuan hartuta, ez irinan, baizik eta ura eta irina. Ura eta irina, orduan, normalean eskukada bat. Eskukada bat, talo bat, esango genian. Eskukada bat, talo bat, orduan egiten badago, venga, bat. Bi, eta hemen iru. Ze kolore hona sekaken honek bai, Boa. Betu nik iten detena da, gaine irinakin, baita gari irinakin daola, hartu, eta probatu. Zerautikan, tostatuta zio pixka gaina, no? Lehortuta, no? Keston goxua ziok.
ona. Ja, irinetan ebai notatuta, zu irin txuri bat hartzezunean usaitzezu, zurra sartuta ez da gauzaikan. Holaxe. Refinatuak dianak. Eta ez hau da, integrala esango ginean, bueno, salbaduak enduta daka, ez da, kolatuta dako, baina grano osua zehetzezu, ez da? Hoi da. Gutzako oso importantea da, itailtzen duen produktua, benetan, bai hartoa, eta bai dira gertuko izatea, ez bai tomatea, bai, ez gure produktu guztia dira kalitatea handikoak, aragia bai txistorra irugiarra, eta txistorra irugiarra eta burresak, arakin batek egitizko Hernanin, Felix Alberdik, izugarrizko aragia dauka, eta irinakin ere berdin, ez? Importantea oso produktu onak izatea, bai kalabazarekin ere ona, dena gertuko produktuak, ze nahi dugu, ez ere hemengo produktu eman lehentasuna. Hemengoa eta ona, nik hori askotan ezaten gainea, onakin alda txarrain. Txarrakin ona ezin dek. Oida. Txarrakin ezin dek. Vale, orduan pixkat emate jokola. Gatza pixkat nastu. Gatza botatze jok nastu. Eta ja joko gera, ja. Hau ja berua, zelestik berberua, ez da? Itxalin goiat. Oida, ja. Eta botatzen juteiz pixkanaka. Oida, eta oso beruengoan, igual pala beharko du, zerratzeko. Ez erratzeko. Pixkanaka juten gera ura botatzen, Bai, hemen aurrena lau vuelta mazio konekin nahi baek. Oso ondo. Vale, oso ondo. Dani aldi berian letxua garbitzen jugo nekonean, vale? Venga. Ondo. Bueno, eta adibes, talo arrakastatxuena. Zein dek gehien azaltzekena? Hamburguesana, barazkina, o txokolatean eta txistorra nao? Depende publikoa zein dan, Nik esango nuke... txistorra izan, a ber, adibes, Santo Tomasetan txistorra nazalduko. Santo Tomasetan txistorra eta irugiarra dira izarrak oraingoz, ez? Baina, bueno, ari gara hor bide bat egiten, ez? Oraingoz, ondo aiz, aldatzen nahi izten den zila. Hori da, bai, aldatzen ari da, noski, ze ikusten, jendeak azten dena beste talo mota batu probatzen, nostra. Ez jadaitezke beste dozer gauza, ez? Txistorra ez dena, ez? Dudi gabe. Ni adibidez, askotan kontatu hemen igual ez dakite, igual berrio kontatuko, baina leheno baserri baten, egun baten eola historias abokados en el programa bat itenta zen nio, zeona dan, txistorra eta irui arrantalua, eta esatzen. Gu, ondoko baserriak txokolatia zekan da, area jute ginen txokolatia. Claro. Txistorrakin honean, jo. Txokolate pixkatekin, Hor onda hongo ban, menu eiteko, barazkinan abajan, bigarrena irugi jarra hamburguesa honakena, eta txokolatekin bukau. Oida. Eunoko menua, ez da? Kristona. menua. Oida. Bai, ni irun joango nitun. Goziakin, merienda bat iteko, igual bat aukeratzen dek, ez da? Baina bazkaltzeko? Nik zalantzai gabe bi, igual bi terdi. Bi eta txokolatean erdia, oida. Vale. Ondo. Bueno, zein dek gehien azaltzekena bestela? Ba, nik txistorra eta irugiarra, zalantzari gabe. Bai, igual, eventu berezitan igual, jendea gehiago hartzen du hamburguesa eta barazkiana. Behan kalean, hotzean, jendeako indikan... Betikoa. Oso klasikoa gaituko euskaldunak azkenian, Bai, egia esan horren, bai, gipuzkoarrak pixkate... Bai, igual bizkaitara gehiago indikan, Klasikoago? Oraindik gehiago. Bai, Oraindik gehiago. Vale. Bueno, hori peluke jan daola ez, Peluke hoi ez. Peluke jan daola, igual ni korte politagoak ikustizkia, hor Bilbo aldian da, oie, ostra, esatea, eta hauek ez ditut, donostiarrak, Ondo. Bueno, eta bestalde, presilua, danak berdina daka, Ez, bueno, hamburguesak eta barazke pixka garezti xoga dira. Bai. Eta talo simpleak dira, bai, 6 euro inguru, 6 euro. Vale. Ze saltzea gehiago? Udan, itentuzun peritan, o neguan? Talua gehiago da negukua igual? Nik esango nuke gehiago negukoa dela. Bai, Bai, pixka gehiago negukoa, bai. Bai, usteak testura ikutzen? Bai, pixka igual ez xamar, bai, hortxe. Baina, akizton intxura sekako negi. Bai, gero jainina botako dugu aplanatzeko, ez? Bai. Eta igna joeko la pixkate zetasuna eukitzia soberan, ez lehorra eta kilo puskatzen putia baino, ez da? Hori da, pixkate zea. Gaina ezetasun puntu horrek emango gugeo xamurtasuna eta ondo suflatzia eta bere puntu eukitzia, ez da? Hoi da. Hoi amonak asko esatezin gio talo iteko garaian, behaiek beti, beko zuan itezuela, nera amona Pepita, eta amona Pepita zetetzin, kope, gaur eguneko peritan, talua gutxinda emateue. Gaur egun operitan, bueno, arek, nera mona guendala urte batu juntan, oza, zuri guendik ez dizu peritan ikusi, Eta, esatezun, barrutik biguña jartzen duela, eta oso ingabe, askotan presakin igual vuelta eta bengatea. Eta talua beti igo inbiar dula, ez da? Vuelta ematen desunean, aurrengo igo puntu hori eman bihar dula, eta igotzeanian hor daola talua egin da, ez da? Bai, hori ez dute, bai. Bai, ez da? Ire, zea, iztalua ez dik blorilla bihar, ez da? Bere puntxua berrik, ez da? Hobeto beti fina, eta beti puzten denean beti hartzen du beste aizetasun bat, ez? Beti da errexago jateko, ez zain pixutxua. Claro, eta da, barrutikan baina egosi dala, ez da? Claro, hoxe. Bueno, hau listo, ez gehiago behar, ez da, ura? Esto lau bat azizkigu, así que bazkago bi, eta gero beste bi. Ezin hobe. Haure, nik ondo garbituta, hemen uretan jarriet, guain ingo ziotenek ura soberandakanak endu,
eta urdena ondo atea, zeatik letxuga urakin, ez bate ona izaten. Vale, ondo, bagiztak. Bueno, eta hor, guain, nolaek, talua zein berek, in eta jan, ezin diau prestatzen junta geho xioin, ez da? Ozeingo jau? Ningo nuke in eta jan, In eta jan. Momentuan, talo berena momentuan. Egin eta jan, gero pixka lehortzen juten da, eta ez tasuna hartzen ez datorki ondo, beto Ja, momentuan. momentuko historia. Bai. Vale, eta talua oso guria dela, baino talua kanpotik etorri guan, ez da? Hombre, noski, a ber... Bueno, hartua bezala, ez da? Hori da. Da horre Hernanier bat egon zen, Perkaiztegi, izeneko gizon batek, ekarri zuen bai errezeta, dela, aurreko arepen kopia bat. Arepen kopia bat, lehen La Gran Colombia, deitzatzen Simón Bolívarren La Gran Colombia, orain Venezuela tarte hortan, hortik bereien gandik ikasi genuen. Eskotan dugu altala oso gurea dela, eman barzaion indarra da handik ikasi genuela. Ez bai guri asko salbatu zigula Euskal Baserrietan artuiak eta taloak asko lagundu zuen. Behan hau pupusetatik, arepetatik ikasi genuen, ez? Handik aldator. Bueno, hemen nahi naukau masau berreskuratu jat, eta guko kinako leitea, ez errezti hau desperdiziatzen, lau pusketa ingo eskit. Mi. Bakotxe bat emango ziot. Oso ondo, bale. Oso ondo, handi hau ditugu. Bitatzen esku garbitu ditu, bale? Bai, garbitu lasai. Bueno, zenba lagune hote zeate hor, zea, talo egiten? Bueno, depende ze feriak tamaino dakan, ez? Ja. Guk egia esan, postuan saiatzen gara talak azkar ematen. Ikusi nunen talo postuak nola funtzionatzen zuten, ez? Ez du beti izugarrizko kolak, ez? Izugarrizko jende pila. Horrek ematen zian rai pixka, jendea pixka pereza pixka tartzen zuen. Kola luzian, eta talua. Jende gutxago izan dugu postu barra, eta ititugu prensa batekin egiten ditugu. Pim, pam, prensatu eta jarri. Hori da, eta mexikarren prensa egitako. Zerbitzu azkarragoa emateko, ez? Orduan, badibide, Santo Tomasetan, 6 pertsonekin nahiko izaten dugu, eta normalean 3 edo 4 pertsona barruan izan da. Bai, porque normalean berko dituan 3-4 pertsona zerbitzen, eta beste 6 o 5 talo gile, tipitapa, bere polita eke bai hori, bere zermazekak, bai. Baina, hainbeste, izaten dira hainbesteko itxaron kolak, azkenan jendeak. Bai, eta modernizatu inberda, la bizita, que momentu baten pan itia eta balin badao, horre hildu. Bueno, launak, hementxe, bagoaz, hau gio, hola, bolatxo inda, gomen izatea 5 minutu, reposo txiki bat, pixkate zetasun hori, oia zuzenian jartzea. Bueno, ez da beharrezka ere, ez da beharrezka. Zuzenean jartzen bada zute ja egiten, uste bat zu pixka, igual irinak hartuko du ura pixkato beto, baina momentuan egiten bada ere azori gara. Bueno, launak, hementxe gaude, gainea gaur irinakin gaudela, beitu, Bilboa jungo gea, beste reportai bat ikustea, eta modan dauden fokatxia horiek ikusiko ditu. Ikusiko zuen zegozak goxu egit dituen. Guazen bertara. Egunon, Joseba eta ikusentzuleak ni Alba naiz eta gaur Bilbon gaude Romana ezagutzeko. Ongi etorriak zarete. Beti negozio baten atzien egonga, da sozer zabaltzeko, da azkenien idea bat ikusi gendun Instagram bitartez, ze Madrilen oso famatu izen zan fokatxa bapatien, hemen Bilbon, ondinoko etzala ezagune, da sozer zabaltzeko. Nitxo bat ikusi gendun kubritzeko, da hori ingendun. Proiektu honen atzien, Jon eta ni gaude, nire bikotie da, bera beren enpresan egiten daulan, baina hemen ni nau. Ubikazio ezberdinek egon ginen behitzen, da azkenien lokal hau ikusi nabenien, maite mendu nintzen. Izen zan, amor a primera vista, fletxazo total. Jon nahitu naban da, Jon, badekogu. Da egiz esan, kokapena oso ona da, ofizina asko dekogu, zentruen gauz, azte burutan kristo movimentu edau. Gure berezitasuna fokatxa da. Fokatxa mota asko dauz, baina gurie eskatxiata da. Orduen, eskatxiata pixkat gogorra ero krokante da gainetik, da barruen biguntxue da. Azkenien gu eitogune da, portzionetan zatitxu, da reien hau. Hemen eitogu, zuzenien, produktu italianue, gainera kalitatie top, oso ona kalitatie, da hori, da gero plantxa bitugu, da entregau klienteai. Ontxe bertan, 8 mota dekoguz, da gero hilero,
bat ateratogu, berrize. Fokatzen apartez, bebai postriek dekoguz, kafiek, ni usteot gure protagonistak kanolisek diela. Oso famatuek die Italian, baina hemen Bilbon, ez dakit igual beste leku batien bai, baina Bilbon ez die asko esautzen, da kriston boom izan ja. Gero bebai dekoguz esfogliatele, dala goxo bat, tipo croissant modokue, baina barrutik utzik dau. Da orduen gu, reienatzogu, kanolisan interioran bezalakue. Da gero croissantak. Bueno, da orain, fokatxa bat gu, parte interesgarriena, da etorri gurekin. Bitelo tonato, toketan da, así que a ver si iruditzen jatzuen. Maian ikusten dozuen moduen, dekoguz ingredientiek prest, fokatxa egiteko, bitelo tonato, lehen ezagugu, da pizkatxo bat azalduko zuet. Lehenengoz, ogi zertuko gu, zatitute, gero, tono saltza hartuko gu, da untauko gu pizkatxo bat, bale? Etxien egindakua da, hemen itogu egunero, da maionesa deko, atuna, alkaparrak, da limoie. Da benetan oso berezize da, gainera kombinazioe perfecto gelditzen da ternerakin, badakit arrarue emoten dauela, baina batera dana zentzu edeko. Gero, txala egozila dekogu, hemen batzogu, da oso gozue gelditzen da, benetan, da saltzan gainien ipiniko gu. Gero, rukula hartuko gu, da gainetikan ipiniko gu, pixkat amargor hori emoten dotze fokatxai, da azkenengoz pepinilluek. Bitelo tonato, italiar plater bat da, Piamontetik datorrena, bale? Itxasmendiko nahasketa bat da super tipikue da Italian. Orduen, gu bertzionatu hogu eta fokatxa eiogu. Eta amaitzeko, fokatxa amaitute dauela ja, plantxara erungo gu berotzeko. Da fokatxa plantzan dagoen bitartien, kontauko zuet pizkatxo bat gure karta norkein jaben. Gu kalamatakin eiogulaen, kalamata aholkularitza gastronomikue da, bale? Orduen, beraien atzien Gorka eta Markel daude. Markel betidanik lagune da, berrizkueka, orduen lehenengo gunetik argi euki gendun, beraiekin eingo genukela laen. Bueno, hemen dekogu gure fokatxa prest jateko, hasi que badakizue, dastatu nahi baduzue, Bilbon gauz, Romana fokatxan. Ai, ama, Alba, ze leku dotoria, ze harra, zure irribarra, eta gero dakasun produktua. Ai, ama, zoragarria. Bai, motela, hau inbiartu eta jaten hasi bergea, bestela Bilboan jokungo gehiata. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu horrela goxatzen, eta produktu horiekin, gudan hori goxatu arazten. Gurean jarraituko dugu, behitu hemen, bi lapiko jarritu martxan, baten hamburguesa ingo deu. Venga. Beste talokiteko jarri deu. Vale. Eta hemen berritugun taloakin, eta martxan jarri. Hemen bai. Hemen, Jon Mikelek ekarri digu, pilkez hauek ez diakukin ditugunak, ekarritu, eta jain da daude. Bai, simple, bai. Eta simple, baina berdina da, erakutsi du nola ditan. Hau erakutsi digu, hori guen erakutsi gara diguzun. Ez, besta, hori urreko batean, konfientzat pixka gehiokin. Vale, oso ondo, txerrik itxarrega joetu. Bueno, talo egiten jarriko geha? Venga, zuko dituzu bi, zure aditua zea, ezta? Edo aritua behitze, bai? Aritua, iaiz, vale. Bueno, ez behitxare, irin pixka gota, beraldekike bai. Bai, nik, igual erdian, oso ondo, bintzako. Venga. Oida. Ez du irin gehiagi hartu bihar berez, ez da? Bestela lehortzen jute zaigu. Hori da, ne? Eospeatzia da garrantzitsuena. Hobak izuz duten, lehenko eta logi egituten, golpe, giro, Hola, pam. Golpe eta giro. Golpe eta giro. Oide, baina beti vuelta gondo iten, bestela vuelta zia izorratzen jute dituk, ez da? Oida. Vale. Eta hamburguesa, bueno, botako ja, ez, gero, 4 minutuan ningo hamburguesa, ez da? Segituan, gutxi gore, bai, Nin pixka botako jat. Vale, hijo, azkarra jaiz. Nire peatu zeite. Peatu zeit pixkat. Bueno, nahi etxete peatu. Direktoko nerbiok. Direktoko nerbio, lasai. Prensa ez teke karrita, rirra. Claro, horrekin bai. Golpe eta gira. Nola ikasi nin, golpe eta gira. Kapeatzen astean ian, irina pixa gota.
Venga, bagistak. Beti esatiten, italoak intan puzkatu ez eskitek, Hori, aritziak historia. Hori arituta, batez ere, puskatzen dena lehorra dagola, ez? Askotan, bale, lehorra da honian, errexo puskatzea. Hori da. Hemen ja taloak izan getzako, balio du ja. Bale, hau, buelta bat emango zionik hemen, beste bi buelta emateko hemen. Nire batek gustatzen zaite buelta eta buelta, porque batzutan goltikan irina hartzen jute, baina azpitikan lehortzen da peatzen. Baita. Interesgarriak irina asko ez hartzea ere, Bai, bestela masa deskompensatu itea, eta ja lehortu ingozan. Vale. Bata bat ingo dugu ordu, Iria botako jo aurrena. Venga, vale. Venga, hartuko ditu honekin. Venga. Bestela, baiko lehuna zioketa hau. Oso ondo. Txak, venga. Zutara. Hoi berua sekao. Venga, pixkat energia gehiago. Osea, zua tope, hon behar da. Hobeta, hobena, bero. Plantxa zenba graduta ukitezu. 200 graduta igual, o? 200 graduta ez dakitain beste, baina, bai, zutan, ez da? Bero. Vale, eta bestian hamburguesare botak ingo jau, ez da? Vale. Igual, erdilla, oso botako digu edo erdilla, ja. Erdiak inaiko izan dugu batentzako, Jango jau. Venga, vale. Erdilla ekin ingo dugu eta bestia prestatuko dugu. Vale. Noiz emate zio vuelta? Ja, iskina ja lehortzen hasten dianean, ja, lehenengo vuelta. Lehenengo vuelta. Vale, nik hola emate jo vuelta. Vuelta emate jo, eta raka. Venga, vale. Lehenengo vuelta. Vale. Eta, adibidez, zenbat emateo, vuelta bat eta ja horri bukatu ingo genian, o lehen dabiz elozte genian vuelta eta vuelta? Hori, normalean lehenengo vuelta iskinak lehortzen dianean. Bai. Eta horren ja beste vuelta bat pixka puzteko, ez? Vale, guan jare bai berri iskinak ikusten dira, altzatzen nahi diala, bani jo horrengo vueltan bila, vale? Eta guain pustutzeko. Hori da, bai. Ari dela, otan... Ondo. Oso ondo, artista zehazu, Bai, artista de la pista. Vuelta mango ziok, vale. Iepala, venga, oso ondo. Itxura erra, vale. Hamburguesar ez barrutilan gorri xamarron berrik, bere puntuan, egiten dugu. Esak kriston hamburguesak, hori izan ditut, Felix Erakinena, Hernanin, Alberdi, kriston tipua. Ez zaila gustatzen telebizten ateatzea. Ez altzan honea etoriko reportai batin. Keba, hori ez ateari pa, letxe, keba, Hernani erpetu petua. Danantzako balekua, bakoitzan nahi duna, bizita honetan. Ia obligauta inorrezta honea tortzea. Vale, talo ingo deuna da, hemen jarri. Vale, oso ondo? Iop. Hau zingo dugu orduna. Pina eta goxua indi. Hamburguesana? Bai. Jungo nahi ziten ja? Hombre, ire kontu. Venga, vale. Hamburguesare, ateako ja, temendikan? Baita ere, atea hori bai. Venga, hemen utziko ja. Bero. Beharko genuke letxuga pixka, tomate ere pixka moztuko ez, hemen? Bai, moztu, ire kontu. Haure, ja, kendu jiotura, hemen dakaula. Oso ondo. Eta hemen niberatena urrengo talba sartu. Iria ondo ateak, a ber, niri ere ondo atea berrik, Venga, Jose, taka. Hori da. Venga, hori listo. Bueno, igual, Josa, kontatu barriaz, nundik enaz jaio zen igual, etaloko historia. Hombre, etalo, ez da hemen dakar. Erakutzitan noi. Etalo, hori da. Hemen, bueno, diseinu hau lagun bat egin zuen, Ibai Etxar egin zuen, Etxau diar da bere Instagrama, eta etalo zergatik, ez? Hasiera batean, zergatik asko aldertzen gute, zergatik hori erabiltzen dugu, ez? Bueno, puntu jarri dugu, guk nahiko asmoak hagu, euskal kultura bultzatu nahi dugu. Ez da nola baite, taloa hemengo tradizioa da, ez? Orduan, ebai Euskal Herriagatik, ebai errotengatik, zebilegia errotan buelte ematen, ez? Ebai Emiliregatik, ere bikotearen izenagatik ere bai, ez? Eta horrela izan zen izenean historia, ez? Logoaren historia bai izan zen, beti dago, lehen esan dizut, Felix... Hor talo, akak talo natzian, ez da? Hori da, hori egitzegun diseinatzaileak bi talo jarri zituen, ez da? Hemen kamaratzean Felix dago, harakin jamean baita ere nere aita. Nere aita egia esan, etaloren taupada, haundinetariko bada, ez? Eta ez zaio gustatzen, ez aipatzea, ez esateak hau ez zer esan, nire daz gutxe aipatu bat, toma, aita. Aita, venga, zola izena egaitak. Aita Iñaki. Iñaki, gora, igatik ez bauan izango, gu ez gintuan hemen ongo gotxe. Hola, zaratzen gabe eskerrak, bera eta amagatik ere, bainoski. Eta, bueno, hemen bi daudez, ikusten bi zirkulo daudela, eta lagunak ezagutzen agondo Ibaiek, eta ez zian, zergatik egin zuen hola izan, zu txikia eta narbioak ingorra, horre, naranjaz, eta aita pixka lasaiagoa handia, ez? Vale. Hoi izan zan historia pixka, bueno, kontatzea arren. Eta zene diseinatu zirela esan dekori? Ba, Ibai Etxarrik, horre, lagumin batek diseinatzaia dena, eta bere Instagrama Etxarri. Hemen bi ingoitu gamurreza batekin. Venga, vale. Hordakak, eta guen hau bareskintzako prestatuko ya, venga, vale. Vale, hemen itea hona ikadibidez plantxan, tal, hemen oso ondo itea, tope uki behar baino, gero,
hemen gelditutuken errepuntxo horiek plantxanek garbitin behar urrengo talbo eta ondo raskatu behar da. Ondo raskatu, kendu, behitu, bestela erretzen jutea, eta errepuntxo honek emateio urrenguai, errezapore hori ez teuna nahi topatu. Hartu gizute labortzeko eta atatzekoa igual? Bai, emendakak. Adibidez honekin? Venga, oso ondo. Venga, tablan atea, haune kontu, hemendik enduko dit. Tomatia moztu aldegia. Bai, pixka, bueno, beste talo bat inbar dugu, ez? Bai, beste bat ingo jo. Vale, hau ingo jatena zanpatu, eta horreia, zuta botako. Gatza bota diogu, amorosa, importante, Etxio bota. Venga, ba. Nik etxiote zerre bota. Vale, gatza nundi dakau, hor kalabazan dakau, Aberra oso ikan ateatzea jaten, txonei, banitxak. Venga, hau listo, eta hemen gatza. Vale? Vale. Venga, bide kontu. Tomate hau, soberan dakak, ez da? Hoi da. Venga. Bien pala. Vale, haure bat enduko jat. Gure tabla jaunkatzeko, izango ditzake, gure iru saltxa botatzea. Egiten dugu botatzen dugu bai, txeko saltxa. Irura, nek irua, galdatzen dugu, bakoitzak aukeran, Vale. Gero bizigarri berezia. Vale. Eta gero pikantea nahi dunatzat, hau sartzen zako. Sepintak ahi. Hau sartzen zako. Hau ja listo dakagu ja, bale? Venga, talua. Hor dakak bestia. Beste ingo dugu. Ba, intzak berri bat murrezana, bai. Eta gero bukaeran ingo jau azkena, barazkina. Vale. Hemen dakaula barazkia, kuia eta tipula, erreta. Iepala, honi, vuelta, lehen da biziko vuelta. Igual, azken ingo ere bai ingoia martxan, Venga, vale, venga. Nigin ingoia, eta gero denboa matema eziguk, guain ingoia, eta bestela gaur egun ikusten. Ai, faltatzeko tipula enkurtito botatzea, pasatzen zaigun ja. Vale. Hemen dakak tipula. Vale. Eta labortzeko txobat. Bizakola fin ibiliko ez honekin. Kristola, zu bai, Botau izkiotelako batzuk. Venga, ize pintaka horreki. Irrikitan itxio, golako bajateko. Nigo gitarteko bajateko oso salia nago, baina talok, me katxila, man. Zate, tenidakat nire koñatua, txurro, geta jarra, eta oso talosalia da. Oso talosalia da. Txurro talosalia. Bai, txurroak ejan baitu, baina talugare bai, Eta arekite, gustatzen zaio, hola, urtian behin hola egun berezin batian, talon batzu prestatzia. Beitu nola idian pustutzen, Bai. Ege egiten ezin biak. Haure, berua ziokau. Venga, listo. Onna. Vale. Ze pintakai, haure ingo jau. Vale, horri papela pasa. Eta niri dena txukuntzen hasiko nago ja, Ez dela gaurren egun etorriko eta hautan hankasgora eukiko jau. Bueno, eta lehenu edateko esan dek, eundoko zahardu eukitzekela, zapiein, ez da? Ai, kristona, ez eske, baki guz, zagardoik onena behai ediala, aparte txikitatik ez dautitugu, kriston tratoak ategukin eta ezin dugu beste zagardoik saldu, oberena baino, zapiein zagardua. Jende gehienak, oso ondo sartzen da, zagardoak intala, ez deneika pixu-pixka eta zagardo tragotxoa sartzen da, zu bakizu ez da. Fresko-freskoa hor, ez da? Bai, izu, gari gero jendeak eskatzen du gura, eskatzen du ere bai ardoa, bai, garagardoa, bai, minean, mixa, sagardoa, eta holako tala bat esate jazu. Bide Gilda eta Txakolila bezala. Hola, xef. Vale, bin dituk, hemen barazkina juna egiten. Venga, barazkina behar dugu, bueno, hartuko du hortikan, labortzeko txoa beharko. Hau, kenduko mendikan, txukuntzeko, hori barazkik. Igual, hortik labortzeko hori? Hau, kenduko egiten mendikan, zeberdek. Labortzeko hori igual? Ardezka? Bai, adibidez. Tori. Bai. Vale, pizka txukunduko jatau. Vale, urrengo juteko, venga. Ole, ingo zio. Hau normalan gaztakin ere bota daiteke, Gaztakin oso goxoa gelditzen da ere bai, Behar jartzen da, hau tipula ja errea eta kalabaza. Bai. Hau, listo. Kalabaza pixka bat. Ze hona hori ere bai erreta. Oso goxoa. Eta gero botatzeko bizigarri berezia, oso ondo etortzen zaio, bizigarri berezia. Eta tipulare bai horrei? Tipula honek ba, ez, tipula enkurritua ez, honekin nahiko. Vale. Bueno, hemen ningo deuna da, behitu haula plateratzeko. Hola jarri adibidez, hemen bat. Hola, txak. Vale. Hau jarriko dugu ere bai? Bigarrenare bai, hor jarriko ju. Vale. Onna, vale. Eta, esan dugu engarritzen jarriko nintzala, baina, ia, demorik itzik eman, Zu jateko goguakin ez da? Irrikitan nitxo. Nire bai. Hemen igual beste da jungoiz barazkian egiten. Venga, vale. Ez dakagu beste bolzen ez. Ez dakagu? Apa, joetu, azkarrai. Hor dakak. Venga, listo. Nauzi. Tita ingo duguta, tita. Bueno, nauzi. Eta hau, orduan ez digo kontatuko? Bueno, zerbait zuri izango ditu, igual belarrira, vale? Bota. Venga. Siapia, vale, mostaza. Vale. Limoia, vale? Vale. ¿Serio?
Pinere, bai. Pinare, bai. Kistonazio kautxa. Beste bat? Beste bat. Azkena, ja, Piper beltza. Listo. Atea zio, azkenian. Bueno, hau, jasoko jau. Bagizu irina ez tala zikina. Hau berriro barroa. Berrera biltzeko. Eta launak. Indeu gaurkoan. Hemen gozailua. Pizka txukunduko dugu hau. Venga. Bueno, hau listo. Oso ondo, bueno, hau ta hau. Ez dio jarriko hemen. Hau ta hau eta ni jango jau guantxe. Vale, oso ondo. Bueno, zenbat talo saltitu zola egune arbatian? Hoi, sekretu izango da, meien bai. Hoize da, galetzia zenbat ardiazkaken bezala. Claro. Gauzaik ez galtzena. Adina bezala, Joseba. Moi gatxira, ba. Bueno, ba horretiko asko saltzezu eta geotak ello saldu, bale? Bai. Goxatzeko eta gudano goxatzen jarraitzeko. Ba, bitu, hemen da gazue, Jon Miguel eta Bilokin ditugun bitalo, amurresana eta barazkina. Bueno, Joseba, gauzatean baizu lehenago, Zeman berdiak. Emango izut hemen, lehenkoan eman ziaten zuek ere amantala programako, eta nik gau ontan ba, etaloko amantala, emango izut, zuri zutzako, bale? Jantziak, mozez, jantziak, mozez. Hau jarri berdit, ezta? Hoixe. Hemen dizartu, bestetik altea. Ondo estututa. Etalo, guantxe gango itenanik. Hoixe, jantalo, ez? Jantalo, beti potolo. Bueno, launak, mi esker. Zuei, horregoteatik, hemen txe, etalo. Haupai. Goxatu, Mi esker. eta gurdanoi goxatu arazi. Hoi da. Hemen gelditzegea, talo jana egiten. Agur launak. Venga, eskerrik asko. Iri, adio.